Bueno, gero jarraituko dugu Luis apur bat zurekin. Gero soldautza egiten duzu, ezta? Bai, soldautza joritzen erostien voluntario. Nea torretezakon urte bardinen soldautza jotia. Semebi soldau batera egonen ziteko, ni voluntario. Bueno, egonitzen Donostien. Segien. Loiolan. Baina udaletxe gero zira zen etxe horretan. Eta bueno, hori beste esperientzia bat. Beste esperientzia nahiko raru. Osea, orduan militarrak gezen hasien txuskeruek, euzan baneka bat, zirenak akademizakoek, baina oso bitxi. Gezen hasien División Azulien da ibiliko gentie, fijaos ez, eta, bueno, por méritos de guerra, esaten horiek, azten diente, teniente kapitan da, bueno, euzan pare batero hiru bat, akademizakoek, eta jefiek bizek euskaldunak. Fermin Unamuno, Lesoko semia. Egon zen, seminarizio Messi moteko urtean, eta Messi moteko dela urtean, eta militar sartu txo. Hori zen, gure jefia, teniente koronela. Eta gero Portugaletekoa, Olaizola ion. Eta, bueno, horrek euskaldun ezien, baina... Bekizen zerak, teniente koronela euskaraz ondo ekizien. Eta guaz eusen napar batzuek. Ezekizen erderaz, euskaraz eta frantzes apur bat ike behar. Segetik horrek egirizien mendizen, biharrien, eta orduen erderaz teutipe zekizien. Jo, vaya españoles que tenemos. Teniente koronelak, eta... Batak estaban ikusten, eukesan horrek basoe protizek ere, alau ze antigu egin, Laskano. Pena emotean, mutilek. Eta egun baten tirura jun ginen, eta tiruen nintzen gero revista pasatean, armiai, zaurtan tiro bat. Horino, ez euken, deskarga hori guzti zeuken, txuria. Eta hasi ziren behitzen jefiek eta zerien, da, bueno, egun batean ez da teniente koronelak, llévale a Lazcano a la estación, emotzien esto... Inutilidadea. Bai, inutilidadea emotzien, eta zera, bileti trenekoa, eta erunan ez da senyora, eta etxera joan zen, bai. Askoran, bai, hori, ze egun izite zen, inginieron egunez, ez da, egun bate edote zen, arek askoran da ipintxe zituen. Askoran ikuen, bueno, kendu paretik. Baina, beste egizek izien. Gero Luis, etzien indozu beti, etzien buruen. Bai, etzien, Eta bueltatzen zarenen soldautzatik, bizitza sozial bat badeko zu oso importante, dantzari zen zinen zu, ez